Ikastolarentzat plazera da, gaur zuen aurrian, kilometroak 2015ko abestia prentsaurreko honetan aurkeztu ahal izatea. Desiratutako eguna iritsi da. Azken aldiz, zuen aurrian aurkeztu gineneko urduritasunak baretu egin ziren, eta batez ere, kilometroak 2015 usur diren eta gatxuk lelopean antolatuko genuela adieraztearekin batera. Gaur, hementxe gatxuk. Udazken neguak ekarri gaitu honaino. Hilabete luze hauetan, isilpean, ahokordei eta bihotzaren taupadei lapurtutako atxak eta hotxak zuen aurrean aurkeztera. Baina, oraindik pizkatxo bat itxaron beharko duzue, hitzari ere berea eman behar diogulako. Eta orduan, Eñaut Telleria, nire eskubian dagoena, ikastolen elkarteko kultur elkarteko koordinatzailearena izango da orain hitza. Eixo, non? Urtero berdintxo esateko batzen zaten da, egia da, aurten urrin dagoen usurbil topotzen lana, beste harri batzutan ere beste urten autoko dala, eta kilometroa jaiek herri bakoitzen ilusio berezia pizten du da. Eta aurten alaxe izan da, urrin dagoen eman zuen bukaera, baina beste hainbat gauza bai ingonila bai urrian dagoa begira eta bai urten zehar. Eta aipatzekoa da, beti, aurreko urteetan landu dien gauza onak edo aurreko urteetako edizioetatik edaten dela, kilometroan antolatzeko garaien, hori aurten egingo da, baina bai gauza beharri batzu gai, bai lehen harri bat jarriko dela, beste gauza batzuetan bigarna edo hirugarren harri jarriko dela, eta bai hori aipatzen bai aipauneko dut uste ez. Batetik, auzolana, jasangarritasune, parekidetasune eta inklusibitaten bai bultzado berezi bat eman nahi zegoela aurten. Hezkuntza proiektu, ikastolan batzen ari den hezkuntza proiektu aparte. Eta pixkat bai, horietan erreferentu bihurtu nahi dela hurrengo urteetako edizioetako herriei edo ikastolentzako. Eta asmoa ez dela bakarrik ikastolan edo usurbilen editzea, pixkat eremua ere zabaltzea, izatea erreferente edo baliagarri, datozen edizioetako baliagarri zetez aparte, bai Gipuzkoarentzat edo Euskal Herriarentzat. Eta aipamen hori, ilusio hori eusten nahi zegoela, eta ea datorren urteetako ere baliagarri. Bai, osatze aldera pixka bat ere Eñautek esan ditunak, ez da, gogorarazi nahi ditut, aurkezpen ekitaldian ere aurreko hartan esan genitunak, ez da, zertarako kilometroaren helburuak, ez da, ez ditugulako ere aztu behar, kilometroak guretzako bi helburu nagusik ere betetzeko baliatu nahi ditugula edo erabili nahi ditugula, ez da. Batetikan, eraikin berria egin dugu noski eta hori finantziatu egin behar dugu, dirua behar da, hori dana, finantzatzeko, eta noski eraikin berri horren magalean ere hezkuntza proiektuak du indarra, ezta? Eta horri lotzen zaion orain berritu nahi dugun hezkuntza proiektua, ikastolaren hezkuntza proiektua, zeinean egitasmo berezi bat lantzen ari gara, konfiantzaren pedagogia deitzen zaiona, beste Euskal Herriko beste hainbat ikastolekin ere partekatzen duguna, eta Eñautek ederki esaten zuen bezala, Euskal Herriko ikastola guztiek dauzkagun eta ditugun baloreekin koherentzia jardu nahi dugu ere kilometroko honetan, ezta? Eta auzolana da guzti horren oinarri. Denok dakizute eta usurbildarrak batez ere ederki asko dakite, ikastolak herriak sortutakoa dela eta geroztikan ere herriakin eta herritarrekin batera landu nahi izan dugula hezkuntza proiektu hori. Eta auzolan hori ere, hitz hutsetan ere edo asmo hutsetan gelditu ez dedin, lanketa sakona egin behar dela.
Orduan, Leloaren aurkezpenean bertan ere, esaten gendun, aurreko edizio guzti horien, kilometrotako aurreko edizioen bertute horien guztiaz gain, nahi gendula ere, berak esan duen bezala erreferentea izan, parekidetasunean, jasangarritasunean eta inklusibitatean. Eta esaten genizuen, adi egon, zeren datozen hilabetetan, fungo gera horren inguruan sortuko ditugun proiektuen berri ematen. Eta bada, gaurkoan, hemen zer gatxunk eta zertan ari gatxunk azaltzera etorri gara. Beldurrik gabe, esan dezakegu momentu honetan, gatxunk dagoeneko kilometrotako markatik haratago usurbildarren marka ere bilakatzen ari dela. Eta Leloaren aukeraketaren lehenengo momentutik izan genuen sentipen bat. Eta sentipen hori izan zen Leloa herriko balorei eta adierazten zituzten balore guzti horiei ondo lotuta zegoela eta ikastola dudik gabe horren sustapenean jardun behartzula. Orduan, ikastolaren bihotzetik eta ikastolen elkarteko gainerako ikastolekin partekatzen ditugun balorekiko koherentzi horretan, etorkizuneko usurbildarrak ezteko xede eta konpromisoari heldu eta ez nola nahi ere, baizik eta sutsuki heldu nahi geniola. Eta horretan aritu gera, ezta? Eta kilometroaren jaiaren antolaketan murgildu garen bakoitzean, edozein kulturekintza, edozein espektakulu, edozein lantalde sortu behar izan dugunean, herritarrak parekide izan ditugu. Eta guztion buruan, balore horietarantz pausoak ematen ari ginala, nik uste kontziente izan gerala lehenengo momentutik. Eta horrek, desde luego, pozik egoteko arrazoiak ematen ari zaigu etengabe. Orduan, poz-pozik gaude eta hemen daude gai alkateak eta bai abestia ere sortzaileak eta letraren egiteak eta horien pixkanaka jongo dira guzti horren berri ere ematen eta zuekin partekatzen. Eskerrik asko da ere bai, ikastolari dagokionetikan eta jarraituko dugu, zer oraindik bide handia daukagu egiteko elkarrekin ere. Bertxe, alkatea. Nik udalaren izenean, udalaren izenean izangoek, pixka bat adierazteko udarri ikastolaren eta herriaren arteko lotura hori zertan den, ez? Eta badira ja, hilabete batzuk, 2015 kilometroak hemen Usurbilen ospatuko zirela, genuela. Momentu hartan, ez raskoik ez zan falta izan, horrelako erasotzea automatikoa bezala indarrean jarri zen eta egia da herri osoa lotu intzaiola egitasun honi eta erabateko implikazioa lortu dola automatikoki ere, ez? Auzoan erraldoi bat bizitzen ari gara, Usurbilen, hori nabaria da, kaletan eta egiten dien egikizunetan. Eta hori da herri osoa dagoelako, egitasun honen jiran eta bueltan lotura hau, nola esateko era naturalean eman da. Eta hau gertatu da horrela, hemen Usurbilen hizkuntza eta hezkuntza erabat lotuta daudelako udarregi ikastolarekin. Izan ere, udarregi ikastolari esker baita ere hezkuntzaren bidez herriaren kontzeptua Usurbilen hizkuntzari utxatuta dago erabat. Nolabait esateko txanpon bereko bi aurpegiak dira. Eta bata bestea gabe ezin dugu ulertu. Horregatik gaur bizi dugun Usurbil euskarari gabe ezinezkoa litzateke eta ikastola gabe ere ezinezkoa litzateke. Eta guzti horrengatikan uste dut horrela hain ondo txertatu dela egitasmoa hemen herrian. Beste alde batetik, kilometroak ere uste dut herri marka lagunko duela, Usurbilek daukan herri marka hori, ez? Azkenean herri marka asoziazio bat, herriarekin lotzen duen zerbait, eta bai herritarrengan eta baita herritik kanpoan daudenentzat ere gelditzen den oihartzun hori edo aztarna hori, ez? Nik uste dut hau ere honek undak garriko dizutela herriari konexio on batzuk sortuko diala eta guzti hau inputartzeko jadanik herriak baldin badu bere marka gehiago zaiola horrek honetan eta Usurbilgo irudia indartu egingo dela euskaraz bizi den herri bat bezala, itanoaren erabilera sustraituta duen herri bat bezala,
2015ko egitasmoari esker. Usurbilea hori aitzindaria izan da, hainbat ermutan, besteak beste kulturan ere horrela izan da. Ez dut amaitu, joan dela aspaldi urte asko sortutako sorrera horretan eta mugimendu kultural horretan zurrunbilo bat bizi izan zen eta zurrunbilo horren epizentroa ez dut esango, baina baitoki esan dudatxo bat izan zela Usurbil. Hemen ere Usurbilen arte munduan abangoardiazko artistak sortu dira eta beste balore batzuk gehituz ere, urrian ospatuko ditu, egun audio horretan ere beste balore batzuk gehituko ditu. Hemen ja azaldu den bezala, parekidetasunarena, jasangarritasunarena eta inklusioaren erenetan aitzindari eta eredugarri izatearen erronkari heldu zaio oraingoan. Orduan, Euskal Herritar guztientzat izango den beste eguna prestatzeko ahaleginak ere beste urrats bat suposatuko du herri honen garapenean eta erronka hori ere heldu zaio eta heldu zaio, beraz. Zorionekoa gehala eta lehen esan bezala, Usurbilek ere ongi eta hori ematen dio eta udalak ere ongi eta hori ematen dio festa honi aurten guztia hori. Uste dut oaintzen abestia entzuten hasiko dela, lehen esan dugun bezala, hori isilpean haitu dian, betetatzen izaten dara abesti bat, isilpean ikia, baina oin gontzalpenean, bete-betian asmatu dutelakoan gaude, poz-pozi gaude, eta guri gustatu zaigunaia, zuei ere gustatzea eta txertatzea, zuen errepertorioan, espero dugu. Gero, Isake eta Labrintek ere, adieraziko dizuetek sortze prozesu horretan ere bizitutakoak eta lagutakoak. Eta gero bat, bukaeran ere, aipatuko dizkizue, letrak, josteak eta ere, Hitler ekarri dio,